Gure familia, noren kasua. Ongi etorri lagunok, gaur zure familia deskribatuko duzu. Gainera, zerbait norena den adieraziko duzu. Gaur nire urtebetetzea da. Jabetza adierazteko noren kasua erabiltzen dugu. Nire izen ordaina da eta noren kasuan deklinatuta dago. Urtebetetzea izena da. Nire urtebetetzea. Izen arruntek singularrean haren amaiera hartzen dute. Adibidez, bihar da nire lagunaren urtebetetzea. Lagun bat da. Beraz, singularra eta haren jarriko dugu. Pluralean, en amaiera hartzen dute. Adibidez, nire gurasoen etxean bizi naiz. Gurasoak bi dira, horregatik pluralean, en jarriko dugu. Mugagabean eta izen bereziek, en amaiera hartzen dute, kontsonantez amaitzen badira. Eta eren, bokalez amaitzen badira. Ikus adibideak. Lurdesen eguna gaur da. Lurdes kontsonantez amaitzen denez, en jarriko dugu. Beste adibide bat. Gure 3 osabaren semeak etorri dira. Zenbakiekin 3 mugagabea erabiliko dugu. Osaba bokalez amaitzen denez, den jarriko dugu. Nire urtebetetzean familia osoa elkartzen gara. Begira, hau nire familia da. Hau nire familia da esaldian, erakuslea erabili dugu nor kasuan. Hau, erakusleek pertsonei, gauzei edo animaliei erreferentzia egiteko eta non dauden, gertu, urrun, adierazteko balio dute. Pertsona, gauza edo animalia bakarra bada eta gertu badago, hau erabiliko dugu. Hau, nire neba Peio da. Eta hauek erabiliko dugu izena plurala bada. Hauek nire gurasoak dira, Isabel eta Markel. Pixka bat urrun badago, hori erabiliko dugu izena singularra bada. Hori Mikel da, nire lehengusua. Eta horiek erabiliko dugu izena plurala bada. Horiek Peruren gurasoak dira. Oso urrun badago, ura erabiliko dugu. Izena singularra bada. Ura Peru da, Mikelen anaia. Eta haiek erabiliko dugu izena plurala bada. Haiek nire kuadrillako lagunak dira. Lagundu utxuneak betetzen, noren kasua erabiliz. Gaur, nire urtebetetzea da. Mikelen anaia Peru da. Orain erantzun nor da galderari. Hau nire neba Peio da. Horiek nire gurasoak dira, Isabel eta Markel. Jabetza adierazteko noren kasua erabiltzen dugu. Erakusleak nor kasuan. Familiaren hiztegia. Segi aurrera eta laster arte.